Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo lagunak, gaurkoan Baraibar herria hurbildu gara. Baraibar, Nafarroako iparraldean kokatzen den herria da. Zehazki, Lekunberritik 3 kilometrotara dago. Gaurkoan, Uhorain mendia igoko dugu. 1221 metro dituen mendia. Zehazki, 5 kilometrotako ibilbidea eginez. 600 metroko desnibela daukagu aurretik. Beraz, nahiz eta ibilbide motza izan, oso gogorra eta maldatxoa da. Beraz, indarrak hartu beharko ditugu. Uhorain mendia Aralar mendiloran kokatzen da. Baina jakintzazue, Baraibarretik eta beste herri batzuetatik edo Aralarreko zelaietik ere igotzeko aukera dagoela. Besterik gabe, motxila hartu dugu, ura sartuko dugu berehala eta gure ibilbideari ekingo diogu. Bagoaz! Uhorain mendia, Aralarreko mendilerroan, Maioetan kokatzen dugu. 1221 metroko garaiera duen mendia da, eta bere tontor harritsuak nabarmen ageri da Nafarroako mendilerro nagusi honetan. Bertara igotzeko Baraibar herria aukeratu dugu. Guztira, 14 kilometroko ibilbidea atera zaigu, desnibel positibo handiarekin, paisai aldaketa ugari izanik. Pista, baso eta pagadi zabal eta koloretsuak ditugu bidean barna, Aralarreko larre handi batera helduz. Ibilbide luzea da, polita baina gogorra. Aralarreko txoko ederrak ezagutzeko aukera ematen dizuna. Nafarroa eta Gipuzkoa arteko ingurumen natural handiaz disfrutatzeko aukera paregabea dena. Beno lagunok, Baraibarretik atera gara eta 2 kilometro terdi ditugu pistan dena maldan gora eta oso gogor gainera. Ni gomendio bat. 2 kilometro terdi hauek kentzeko, kotxez igo zaitezke honaino, eta hemen kotxea aparkatu. Hemendik beste 2 kilometro terdi geratzen zaizkigu tontorrera eta 50 metro eta ezkerrera bide bat hartuko dugularik. Hemen deskantxo txiki bat hartuko dugu, bai, txabola honetan edo etxola honetan, uredan eta jarraituko dugu. Kaixo berriz ere, gaur Uhorain mendira hurbildu gara eta gure erronka izango da Uhorain inguruneko naturaren ezaugarriak zuenganatzea. Ongi etorriak eta ea sortea daukagun. Uhorain inguruko paisaia pixkat Baraibartik hasita badakagu ibilbidetxo bat egiteko batez ere Maioetatik pixkat goiko partetik. Hemen zenbait mendi aurki ditzakegu iaia Maioetatik Irunmugarrieta, iaia bukaerako eta Gipuzkoako mugan dagoen Belardi mendiraino. Paisaia ikusgarria da. Hemendikan esan dezakegu Nafarroaren eremu nahiko ezezaguna dela, biztanleria gutxirekin eta bere ondoan edo iaia herri nagusia Betelu izan da.
Esan bezala, paisaia ikusgarria da, eta hementxe malkor izugarriak ikusteko aukera ere. Malkorrak aparte, baditugu larreak, soroak, batez ere abeltzantzak urtez pixkat moldatu egin dituenak, eta hemen iaia ekosistemarik garatuena pagadia da. Hementxe, gutxi gora bera, mendebalderuntz badugu maioak, eta aldiz ekialderuntz aurkitzen dugu Aralarko mendizterra eta haren pagadi eta larre izugarriak. Saiatuko gara gaurko saioan zuen ganatzen ekosistema hauen ezaugarriak, eta pixkat langartsua dago gaur, bero handia egin ditu pasaden egunetan, eta pixkat atmosferan edo haizean hautsa dau, eta, ura botatzen duenean edo prezipitazioa etortzen denean, segurazki, eta pixkat euritearen ostean aukeratzen baduzue ibilbide hau zuen ganatzeko, paisaiaz disfrutatzeko, bisibilitate pixkat handiagoa izango duzuela. Gaur ere, gutxi gora bera, 5-6 kilometroko bisibilitatea dakagu, baina esan bezala langartsua dago, eta daukaguna. Enara eta Gabi gure lankideak Uharrain mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan atzean ikusten duzuen herrira etorri gara, Baraibarrera. Baraibar Larrango ibarrean dagoen udalerri bat da. Iruñeko merindadean aurkitzen da Aralar eskualdeko iparraldean. Nafarroako hiriburutik 36 kilometrotara dago eta 70 biztanle inguru izango ditu. Beraz, orain goazen herria ezagutzera. Baraibar Larrango ibarrean aurkitzen da eta Iruñeko merindadeari dagokio. Herria Aralarko San Miguel santutegira igotzeko bidean dago, horregatik malda batean edatzen da herria. San Miguel eliza bere dimentsio handiengatik nabarmentzen da, eta Aralar mendilerroan ibilaldi ederrak egiteko abiapuntua da. Gaurkoan Mikel Uharterekin gaude. Mikel Baraibarreko biztanlea da, autonomoa da eta lanean ibiltzen da lehenengo sektorean, eta hemengo Ibarreko alkatea da. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, ongi. Konta iguzu, non gaude? Gaude Baraharren. Gu Barahar esaten du, baina berez Baraibar da. Hemen Barahar esaten du. Larrango baiaran, Larraunek 16 herri ditu eta itako bada. Hau Aralarren sarreran edo Aralarren bertan daun herri bat esan daiteke, Aralarren gaudela. Eta Samielgo karretera hemendik pasatzen da, eta Aralargo ate nagusitako bat da. Eta konta iguzu, herri honek ze harreman mota dauka inguruko mendiekin eta naturarekin? Herri honek
oraindik esan ditike mantentzen dula harremana oso handi herritar, mendikin. Oan jo lehen sektorea eta nekazaritza eta abeltzaintza indarra handi do herri honetan, eta oso lotura handi dago mendikin. Azinda askoa ematen da mendie, gero pagadik bauzke, eta hemengo diru iturri sarrera nagusie, eitzakin batea pagadie da. Eta orduan lotura handi dago. Hemengo batzarretan era bat aipatzen da, hemengo toponimoak oso lotura handi. Naiz eta baiaran asko iden gesten lotura, hemen mantentzen dela esan daiteke bai. Eta, zure harreman pertsonala mendiarekin eta ingurunearekin zen izango litzateke? Beti izan dut harreman handi, mendizali izan du naiz, oan mendikin lotuta lan egiten dut, eta azindatan ibiltzen naiz, eta mendikin iaia eguneroko harremana dut. Bai ogibidez eta bai nire ozio de, bizkat, mendikin oso lotuta du. Naiz eta kalea dabe gustatu, baina mendia ez gustatzen. Eta esaterako ze mendi ditugu hemen inguruan? Hemen Aralarko mendik daude ez. Naiz eta Aralarko terminoan Mailoako lehenbizikoa bakarri dau, Arriolatz. Harreman handi dau, txutxurrekin, intzeko torreakin, belokikin. Hoi dira, nagusiki. Eta bai San Miguelekin, San Miguel o Artxueta mendikin. Baina lagunok, egin dugu azken txampa pistan eta lehen esan bezala ezkerrera egingo dugu. Hito txiki batzu daude hemen eta bidetik jarraituko dugu, bide zidorra jarraitzen. Bagoaz. Lehen esan bezala, bide zidorrean sartu eta gero basoan sartu gara. Honelako pagadi handi batean. Eta bidea guztiz lokatzez beteta dago. Atzo eta herenegun euria bota zuen eta hor gabiz, bidean zehar dantzaka. Baina, aurrera jarraituko dugu. Opa! Uharraineko bidean, soro aparta hau aurkitu dugu, larre hau, eta hementxe landare espezie ezberdin aurkitzen ditugu, eta pixkat nagusi dira kompositae edo kompuesta delako
familiako ale batzuk, Dipsacacea bada izen zientifikoa, eta hementxe inguruan haien lore izateko garaia bukatzen ari da, eta haziak hasi dira pixkat aizeratzen. Askotan ikusten ditugu mendietan, orain uda partean edo udazkenaren hasieran, eta haizetik ikus ditzakegu olako estrukturak. Askotan esaten dit jendeak, polenaren garaia hasi egin da, eta polena ikaragarri ikusten da kaleetan zehar. Estruktura hauek ez da polena, ez da berez fertilizazioa lortzeko estruktura, baizik eta haziak dira. Fijatzen bagara, bi estruktura ezberdin dituzte hazi hauek, badira olako barbak edo bizarrak edo olako iletxoak presentatzen dituzte. Honi estruktura hauei bilano deitzen zaie, eta badituzte olako hegoak edo haizea dela medio, hazi hauek lortzen dute hainbat metrota jartzea haien gurasoen edo haien progenitoren itzaletatik kanpo. Egun berotsuetan botatzen dituzte, haizea dela medio, eta egan egiten dute. Saiesten dute haien familiako edo ikustutako aleen itzala, eta apurka-apurka erortzen dira beste leku batzuetara. Euria botatzen duenean, bilano edo estruktura hauek desagertu egiten dira, eta pixkat urtu egiten dira edo bat egiten dute zoruarekin, belarrarekin, eta hurrengo belaunaldia haziko da. Beitu, esan bezala, hauetako estrukturak ez dituzte inolako alergiarik suertatzen, baizik eta haziak dira. Askotan, maiatzean edo ekainaren hasieran makalek olako bilanoak ere botatzen dituztenean, jendeak uste du horrek alergia ematen duela, baina ez da horiek haziak dira, eta baina dakaten beste arrisku bat, hauxe da adibidez oso erregaia dela, eta askotan elkartu egiten direnean eta euri eza dagoenean, horako txispareik edo zute arrisko handia suertatzen da ez. Bueno, hazi hauek ere oso baliagarriak dira eta ondare polit bat dira bertako hegaztientzat. Askotan hazi hauetaz elikatu egiten dira eta entzuten dira eta pasatu egiten dira karnabak eta beste zenbait larritxorin non errekurso hau esplotatzen dute, haien orain ugalketa garaien ondoko txitoei elikatzeko batez ere. Bueno, pagadien artean, beti pago bat erortzen denean edo basoaren barruan pixkat argia suertatzen denean, horrelako zuhaitz eza dagoen tokietan, askotan aurkitzen ditugu beste espezie batzuk. Adibidez, hemen ondoan daukagun krataegusa edota elorri txuria, deritzogun alea edo espeziea. Askotan, soroen barnean sakabanaturi daude, eta askotan ere gure etxabereek abeltzaintzan erabiltzen ditugun bai behorrak, behiak eta ardiak eta hauntzek ere askotan elorri txuri hauen bai fruituak, zein hostoak, non itzalak aprobetxatzen edo probesten dituzte. Askotan, agian mendian uzten bagaituzte, begiak estalitak begi estaliekin edo,
Eta gure inguruan ikusten badugu, askotan pixkat naturaren taupadak aztertzearekin jakin dezakegu, imaginau beste planetatik gatozela eta horra, kasu honetan elorritxuriak eta bakarrik haien fruituetan fijatuz edo antzemanez, jakin dezakegu pixkat urtaroan gauden edo urtearen ze sasoian. Adibidez, badirudi udaberria oso euritsua izan zela, edo behintzat sasoi honean dagola ale hau, sekulako fruitu kopuru desente ditu, eta berdetasuna galtzen ari dira, formaturi daude, eta gorritzen hasiak dira. Horrela, modu batez, jakin dezakegu pixkat udaberria aurreratuta, edo uda atzeratuta, edo udazkena badatorren. Askotan, udaren bukaeran eta udazkenaren hasieran izaten dira haien sagartxo txikiak pixkat puntu-puntuan dauden momentuan. Askotan ere, ale hauek, eta eguzero elorritxuriaren loreek abisatzen gaituzte neguaren bukaera heldu dela eta udaberriaren hasiera. Eta kanpotarrak etortzen aldira ona naturaz disfrutatzera edo mendia igotzera? Bai, hemen jende asko, iaia urte guztin jende asko ibiltzen da, eta honea heldu dena mendingatik heldu da. Elurren gatik negon da udan mendingatik. Eta, hemengo turista normalen mendiko arropakin etortzen da, esan nahi dut, hemengo turista gehiena mendikin lotutako turista da. Bai, horixe bera galdetu behar nizun orain, beraz hemen herrian somatzen duzue kanpotarren presentzia hori? Bai, hemen jende asko ibiltzen da. Ja urte osoan eta oso ituta gaude, baina igandetan eta laumetetan kotxez betetzen da, eta osatu jende asko ibiltzen da, eta autobusek etortzen, egun gehiago autobusek etortzen da, gelurreiken duen jende asko etortzen da, baina beti lotuta naturakin o mendikin. Eta, gaioz pixka bat aldatuz orain, hemen herrian ze giro mota duzue? Giro nahiko politxe du izateko. Esan diteke, ondela, 80. hamarkadan, nire generazioko asko gelditu ginen, puztu inginen hemen gelditzez. Eta, horren ondorioz, oan badaude ume nerabe desente herrin. Eta horrek asko laguntzen du girorako. Esan diteke, 70 biztanle gaudela eta 20 urtetik behidakoak 23 badirela. Eta horrek asko lagundu du giro pixka sortzen. Eta zuk uste gaur egungo gazteak hemen geratuko direla edo hemen hori geratzeko ideia hori daukatela ere, zuek bezala? Ez dakit, gureak ala esaten dut, ez dakit. Badao loture herrikin, ez da herri hil bat, erosoa da bizitzeko, geho zerbitzu asko dauzkio hemen Bailaran, eta autobiade ondoan daukio. Potentziala binipen badula, uste dut. Eta ze jai eta ospakizun egun berezi badituzu hemen? Hemen berez, San Miguel ospatzen da, eta San Miguel egune berez izaten hemen, San Miguelgo karretera nola hemen pasatzen den, pesta herrikoantzat izatzen aparte, kanpotarra desente etortzen da, eta oso egun politi izaten da, badau tradizio bat, pilota partidek eta izaten da, eta badau oitxure, San Miguel egunen etortzeko, San Miguel etorri zen, da batzuk meza entzun, eta gero
hona etorri, hemen bat bazkaldo, eta baditu bi jatetxe bararren, ostatu eta erretegi bat, eta gero atxalden pilota partidu ikusi, eta bueno, giro polite. Eta gero beste iotetan ospatzen da iotek, lehen etzien urte askotan ez die ospatu, baina oan ospatzen da, eta oso polititzen da, egun bat izaten da, baina etxezetxeko erronda egiten da, eta oso polite da, etxeta ematen delako pesta, hori oso polite da. Eta gero beste egun nahiko berezi eta ala jende desentekatzen duena da, Pazko egunen uste esaten dela astenatutako igandea. Eta dena lotuta San Miguelekin, baina San Miguel Nafarro osoan ez dakit, baina Nafarroan erronda bat egin du eta hemendik hasten da. Eta lehenbiziko tramo hau San Miguel Baraibar oinez ekartzen da, bizkarren ekartzen da. Eta horrek, hartu du azkenek urtetan indarra handi eta herri betetzen da. Jendez zitatzen da, hori egun berezina. Beraz gero polita daukazue? Bai, gauzkiola gauz batzuk. Gero tarteka feri bat antolatu izan du da, eta feri solidario bat antolatu da, eta horrek jende asko erakartzen zuen. Eta, badaude asmoa seitzen, holako gauzek antolatzen. Badago. Eta, aipatu duzu inguruko herrietatik ere etortzen direla, orduan esango zenuke harreman estua baukazuela ere bai inguruko edo baiarako beste herriekin? Hemen oso lotuta gaude ondoko herriekin. Gero badu ondoan Lekunberri eta hor elkartzen gadenak, baina Iribasekin eta Albixukin bereziki harreman handi daukiu, eta baina baiarako zenbiterrekin badago harreman desente daude. Iritsi gara gure tontorrera, Uorrain mendira, 1221 metrotakoa. Baraibarretik hasi dugu gure ibilbidea. Hasiera batean dena pista batean, txabola edo etxola bateraino helduta. Hortik ezkerre hartu dugu bidesidor batetik. Gero, pagadi handi batean sartu gara. Bertan zegoen pista lokatzez beteta zegoen. Gogorra egin zaigu zati hori. Ondoren, larre batera heldu gara, eta bertatik larretik ona, Arkaitzez inguratutako kilometro vertikal bat. Baina, gogorra egin da azken zatitxo hau, baina hemen gaude. Eta ikusten duzuenez bezala, lainoa sartu zaigu eta ez daukagu aukerarik ez ikusteko. Baina, jakintzazue, Aralarriko mendilerroan gaudela, eta hauek maioak direla, bai? Hemen, beste aldean, Lekunberri aldea egongo zen, Betelu aldea eta. Eta gu beste aldetik igo gara, bai, Baraibarreko aldetik. Hemendik bide berdina daukagu jeizteko. Beraz, guztira, pentsatzen genuen baino kilometro gehiago atera zaizkigu, bai? Gero guztira izango dizugu zenbat izango diren, baina igoeran gutxienez atera zaizkigu 7-8 bat, bai? Orduan berazko ere guztira izango dira 14-15 kilometro, bai? Honekin ja, bukatu dugu, zira ipiniko dugu, haizea dagoelako eta berako bidea hartuko dugu. Bagoaz!
Beno laguno, bukatu dugu gure gaurko ibilbidea, Baraibarren. Gaur, Urrain mendia igo dugu, 1221 metro dituen mendia. Zehazki, Aralar mendilerroan aurkitzen dena. Gaurkoan denetarik izan dugu, goian ere aipatu dizuet. Hasieran, pista zabal batean hasi, gero bidezidorrean basoan sartu, lokatzez gora hartaino ipini, ikusten duzuen bezala, ez dakit ikusten dirazuen, nire hankak eta nire pantaloiak nora ipini garen. Eta hortik azken arkaitzen artean tontorrera, bai? Azkeneko kilometro vertikala oso maldatxo izan da. Hortik buelta, ibilbide berdina egin dugu. Goian tontorrean lainoa sartu zaigu, baina ikusten duzuen ez bezala hemen eguzkia dago. Beno, ibilbide hau guztira 14 kilometro atera dira, beraz ibilbide luzea da. Baita gogorra ere bai, 050 metroko desnivel positiboa baitago, eta azkenean luze egiten da. Beraz, egun osoa pasatzeko ateraldi bikaina da, bai lagunekin edo familiekin, baina luze bai, gogoratu ura sartzea, eta bueno, ibilbide politonetaz disfrutatzea. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, hemen, esan bezala, ekosistemari garatuena, edo aurki dezakegun ekosistemari pixkat edo baso nabarmenena, bada Pagadia. Hemen justo pago ale batzuk aurkitzen ditugu, eta hemen Aralarreko inguruan Pagadi izugarri bat aurki dezakegu, ez? Udako egun beroetan, edo egun berotsuetan askotan biztanleria hurbildu egiten gara leku fresko hauetara. Ze ezaugarri dituzte Pagadi hauek? Batez ere, pagoek garatzen dituzte haien besoak, haien adarrak, pixkat zoruaren paralelo bezala, ez? Horrela garatzen dituzte, ze saiatzen dira bereganatzen eguzkiaren izpi guztiak. Hemen, inguruan ikusten ditugun pago hauek, aldiz, beste disposizio ezberdin bat daukate. Balio etnografiko handia dituzte ale hauek, zergatik? Hemen gizakion edo gure arbasoen ohiko lanak edo lanei buruz adierazten digute edo abisatzen gaituzte ale hauek. Zergatik? Bueno, badira pago transmotxaturi direla. Transmotatze teknika zer da? Pixkat zutabe edo enbor nagusia mostea da, eta horren inguruan bai txingorrak edo eta txondorra barkatu edo ikatz egiteko zur horien erabiltasuna, edo eta lizardi edo lizarren adarrak ere askotan erabili izan dira gure abereen esiak egiteko. Eta ikusten da, ja oso adar garatua dituztela ale hauek, eta askotan oso pisutsuak bueltatzen dira, tratamendu edo transmotxo teknika hori ez badugu mantentzen urteak joan ahala. Kasu honetan ikusten dira, zenbait adar galdu egin dituztela, batzuk ustelduta daudela, eta gure arbasoen informazioa eta ohiko erabilpena pixkat abisatzen gaituzte. Leku hauetan ere zuro desente aurki ditzakegu, eta justo pago honen pean aurkitu dugu txoritxo baten buztana, eta segurazki harrapatuta izan dena. Zenbait rektriz deitzen direnak, buztanetako lumak dira. Rektriz deitzen zaie pixkat oso zuzenak direlako, eta kolore txurita beltzak abisatzen gaituzte segurazki txonta arrunta baten lumak direla, gainera oso estuak eta finak eta ahulak dira, eta segurazki txoritxo gazte baten buztana dela adierazten digu. Askotan, txito batek edo
kabietan ugaltzen diren txoritxoak askotan oso bizkor botatzen dituzte haien lehendabiziko lumak, ze oso garai arriskutsua da haientzat. Horra nahi arrebak kabiaren barruan guztiok elkarrekin, etorri daiteke edo txingorra edo harrapariren bat eta bereak egin, ez? Orduan egiten dutena da superbientzia teknika bezala, luma horiek ziztu bizian bota eta gutxi gora bera 12-14 egunetan atera dituzte eta ospa egiten dute kabietatik. Honen konsistentzia eta ahultasuna, hortaz pistak, horren inguruan pistak ematen dizkigute. Bueno, hemen Aralargo inguruan ez daude ibai nabarmenik. Zergatik? Aralarreko geologia bada batez ere kararria, eta hemen prezipitatzen diren urek askotan egiten dutena zer da? Iragazi. Filtratu egiten dira, eta hemengo ibaiak izango lirateke lurbarruko edo lurpeko ibaiak. Askotan baditugu iturburu nagusi, bai hemen Aralarren edo Handia eta Urbasako mendizerretan, eta askotan badira hemen gure mendizerretan eta gaur tokatzen zaigun moduan Aralarren egitura geologiko bitxiak ikusteko aukera ditugu. Hemen nire atzekaldean ikus dezakegu hauetako egitura bat, badela dolina bat, eta dolina zer dira, batez ere, zoruan egiten diren olako inbutuak, uraren higadura dela medio. Hemen Aralarren dolina desente ikusteko aukera daukagu, eta fijatzen bazarete askotan zulo batean bukatzen dute, eta hemen identifikaturi daude Baixima eta Kobazulo desente. Aralarrera etortzen zaretenean, nik uste mapa ekartzea oso erabilgarria izango dela, eta baita GPS-a edo mugikorra, naiz eta askotan kobertura izan, oso erabilgarria da, ze bai basoaren barruan zein egitura geologiko desente, bai mendate, bai dolina eta baiaratxo ugari, daudenez, askotan paisaia oso berdintxua da, eta eman ditzakegu zenbait ordu egitura horren barruan eta funtseskoa da pixkat, bai meteorologiaren, eguneko meteorologia pixkat jorratu eta etortzea, eta baita behelainoaren arriskua pixkat aurre ikustea, eta pixkat bai fruitua eta ura, ze askotan hemen barruan ura aurkitzeko aukera mugatua da, naiz eta batzuetan askak eta iturri batzuk egona daudena. Eta honaino gure gaurko saioa, espero dugu pixkat hemen Aralarko eremua pixkat gozatu izana, eta hurrengora arte. Mila esker. Eta hemen herrian zein da euskararen presentzia, eta baiaran orokorrean ere? Gunai ainekoa ez da, baina oso biziri dago, ez? Famili batzutan, esan daiteke, etxe gehienetan etxen transmititzen dela euskara. Esan dezakegu gazte dena euskaldune dela, baina etxetik jasotako euskaldune.
Baina, bueno, badaude hutsune batzuk, badaude zenbit, oso ohiture gutxi dutena, erderaz ziteko. Esan diteke, generazioen arteko harremana iaia dena euskeraz dela. Ez? Umeak, zarrakin, gaztekin, baina gero badaude relazio batzuk erderaz. Baina, bueno, esan diteke presentzi desente dela. Bai, orokorrean euskalduna dela. Bai. Bueno, eta orain, imaginatu lagun bat etortzen zaizula Baraibarrera, bisitan, ze gauzak egingo zenituzke berarekin, nora eramango zenuke zure lagun hori? Bueno, hemen oso, ez dakit, barneratu daukiu gure altxorra mendie dela, ez? Eta batzu leku batzuk oso berezik, eakusteko bezala, ez? Bat da Pagadie da San Miguelgo karreteran, eta hori gustatzen zaio eakustea. Gaina lehen ikusten zen diru-iturri bezala, baina oan diru-iturri aparte ikusten da, gauz berezi Pagadi dotore baten. Gero, este leku oso politia Izarritxeo da, hor Mailoko biden da, eta hori oso leku politia da, berde-berdea, iturri bate badu, eta oso ikusmira politia da, ez? Ikusten da, ikusi diteke Araizko bailara osoa, Larrango herri gehienak ikusi dituzke, eta gero Pirinio aldea eta Mailoa de osoa, oso ikusmira politia da. Eta hemen herrian bertan? Herrian, bueno, ni ez naiz oso taberna zaldea, baina hemen herriko bihotza taberna da. Batzuk hor elkartzen da, eta igandetan da, giro politioten da. Herrikoak eta kanpokoak. Eta herri eharra da, esan nahi dut etxe eharrakin da, oso barratu da, oso distantzia handi dago etxen artean, ez daude kalek, etxe handi, bakoitze bere larrainekin, oso berezie da. Etxe bakoitze badu bere larraine, partikularra, eta, herri eharra bat dela. Bueno, Mikel, eskerrik asko kontatu iguzun guztiarengatik, eta, ikusi dugu herri polita eta giro polita daukala, beraz jarraituko dugu gure bisita, eta mi esker. Bale, oso ongi, nahi duzen guzik, etorri, Baraibarrea. Bai, eskerrik asko. Bai, aio. Lehenago egindako elkarrizketan, Mikelek aitortu digu hemen inguruko naturak eta mendiak herritarrentzako, Baraibarreko herritarrentzako altxor preziatunetariko bat dela, baina guk benetan uste dugu herriak ere pena merezi duela bisitatzea eta oso xarmangarria dela. Beraz, honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.